Zorionak denei eta eskerra gaur omentzen dien hemen arrantzale guztiei. Gure lana, uste, hemen daudenon lana, politikoa dena, nik uste dela arrantzale moduko sektore estrategiko lehen alde egitea eta babesea ematea. Gure izaera eta kulturaren parte zehatzerako. Eta gu, bai bertako eta behin dukoei, usten dugu erakutsin behartzaiela zer dan arrantza eta zer suposatzen duen herri honetarako. Ezilek irudikatu portu bat, itxasontzi barek, txalupa barek, barratzaile bai. Orduan, turismo aldetik be, kriston garrantzia daka. Gure paisaiaren parte zarete, gure paisaia egiten lagundu dozue. Eta egiten ez duen lana beti izan da gorra, baina herri honi izaera eta zentzu eman diona. Eta aipamen berezia, zine bukatu esan gabe, sektore honetan lan egin duen emakumei. Eta nik esango nuke mundu guztia hobetzeteke existituko zuek gabe. Zuek, hemen zabeten danak, zabete zentzu ematen diozuenak herri honi, kultur honi, arlo batean, eta zuen lanari esker iritsi da gure herria iritsi den lekura. Eta beti egongo gara dudik izuki, zorretan zuekin. Benetan mila esker, ondo pasagoko duguna, eta Donostia beti arteak irik jau ditu zuentzako. Eskerrik asko. Kasuentzako izan behar du hemengo bertso jarduna. Ia doktore pasatzen degun Karmengo amaren leguna. Hemen hongea, haitzen bertzolaiziak eta gero zarrai eman dizuen premisioekin. Eta oain hongea mesata guaz, horiako zearea. Gero handikan, pixka denbora pasatu arte, biru txikitu hartu parte zerrian, eta gero bazkaitxea. Egunon eta ongi etorri eta zorionak danoi, baina aurten ez dakit zein zeraten, baina omenduak zeraten arrantzaleai. Batzuk etorri zerate, beste askotzien behar bat etorriko, danai hemendik gure agurra eta omena eskaintzen diogu.